diskoa, antxe bizi zenaz. Haien izen bertan jaio eta gero amagaz da, aitegaz, han ba, nebarre bat danok antxe egon getxezen. Da, gero are joan ziren, batzuk monja hil behin diez, klaro, aizte bi monja bitez, da bilek hil ziren. Da, nebi bebai hil zen, da, danokan. Eskolara botote gaitxun amak, ba, egiten dozkuna armuzu epini, da, bototen gaitxun, da gero torten getxen, inez badetxen etorten zuzen palu eukitegun, orduen, bardi esatetzegun, unas ramas. No nos pegaba, pero nos aregaz urtete ban. Jo, eskaitxun eiken amak, baina alantzin. Eskolara bueltan, izango txuk. Eskolara bueltan eiken gaitxun hori moten dozkun, armuzita boteten gaitxun, berdizen, denpora txarraikin babana abarka zarrakin, da zerakin dana, ora kitxanoa letzik, bai orduan izan izeten kitxanoa, gaztun brebite getzen arizetarik, izen bidabela bizimodu eta arizetarik, da eiken aben, arizek epinite gero bertara ailegeten etxenien hankan bizitako kiten ezen zapatile, da abiltzezan ama, zestile bat olan alpini, etxerik etxe, arrutzen bile. Bizimodu ataratako egin bierda, holan biltezen da, alantxek izin bidea hola biltzateko. Joaten getzen da, denpora txarra usaten azina ez dutei. Eiken marin bertan gelditze getzen. Bertan eiken dugun zue, bertan zerin da txapa bat eukigun, han eskatza bat eukiban, bai eskatza zaharra, alda modukoa, ez da, han eitxegun bezkari. Parece lehen guzuek jabon eitxezten, neu. Enoka joen iztiten da. Hor mutiena da uneskana, izietetan, eskolia, ez da, enoka itzel jabon. Umiri moten otzen zera jaten eberdizen, da eskoli bertan plazan, egon zan. Bertan inora joan birrek izan uki. Harek umieri be eskolatan orduen ekartezan mantekiliek eta geuzeko lan. Eusaskorik ez baina mantekiliek geuziegan. Ez ni eroatzen, baiz, basoa eroatzen etxetik. Eroatzen basoa etxetiz, ez ni emoteko. Ez ni eitxezan eutzekin, orduen. Eutzekin eitxezan ez nie, da holan txigerate ben eskolatan da etzien bebai nuke eukiten aben, zekarritxe ban harakabadik asko. Ez erderi nemisitezan, baina euskera ni neure aiztekin da etzien da danien, baina osantzien erderien. Dana erderie, orduena, honlakoak egon zien, hasi ziene honek nuzteixelan zaten zien. Agintzaritze kanpokoak eukigu zen, da esan egin bizitezan orduen be. Gerradun puri etorzen da hori niogon etxen iba soltera inoen etxen egon eskondute ez ezebez. Da gerri etorzen da aiket ama, aike ibilzen, gerri etorzanien, esaten bat ondo. Etorzanien, aikitxe egon zen kanpoan, da ni gu barroen ongitzen, aikitxe barruti katarain gaitun bombak ez izen bota. Hasi zen abioie bueltaka danien, bueltaka eta zerien, da aiketa dana kanpoan. Da hasi zen botaten da, klaro, holantzik izin zien zera. Da gero Gernika apurtu benien, nik joan biziten aben eskoli iritsi, da joan biziten aben zera. Aikeri eroaten jaten, da aike jate ban erreka eskine baten, da handik joatezan Biarrin Gernikera joan bizite ban. Da ibili behin zien, honekin behizekin hiliek eta eroaten da, zagotena karroatan, antzineban izan aizite zien karroak.
Nakarroan eban da eitxe bezin eurek zaten zen lekureroan bizete behin. Da, abadetzin bizinetzen, gure gizena nire orduan eskondut egon etxen ja. Da, umiek eukinu zen, da, enminaben, ara etorgetxeren abadien etzini abadie jaboten egon etxe jaten ipiten neuketa. Da, nahi otzen, ze hor bierra eukiban gerniken etope ban bierra nire gizonak. Bai, hane neure umiek, klaro, umiek zaindu bizeten usen nahi gizen, zeri neure umiek. Da, hane honetzen, nageroa abadiek hanbitxe bin ben beste leku batera, da beste bat ekarri ben, da are bestiek umiek ikusi bazen ninaen beste umedozela euren partera, beran partera, ez dozen izten lehenengoko abadiko lako izobango. Da, arroa izan, arroa esango dutena, exigentia, esango dutena, bera holan da zu holan izin bizara. Esateko moduen, zu ni baino gitxea zara, zu horro homo zara. Da, miri, hoxe dinotena ez dotzen izten. Da hori asko zentu izaten, kendu ben abadie, kendu ben gero hau, kendu ben. Nine jaen etxen egon, ja bajatu netxen Gernikera. Erropak ekartezku zen jazteko, honegaz lan ziten da hori. Bintzatea topete bazen erropak eta ekartezku. Oten hau soatan be, ibilte esan da topete bazen erropak eta ekarte bazen da guke jantzien bier. Erropa honak, ezin zuten erropak, zerindek ez ziripez. Zapatape ite guzen orduen asko, zapatapai beha, zuk, epakuz ondo, anaizirik txibier. Anaizik bibizita, anaizik edo, aiztiek edo, zerak bilbier izete behar. Da, hola txiki bilbitzen zen. Da, geuzek, guk guritoko izakun, ez danarita gitxia horipez, guritoko izakun, bigarren eskukoak erostie. Ezin ibili neure eskukoa zen. Aitzitxek ezoan askorik iroazten. Da horrek umi ikasteko danetarek bizitenen. Da zuberti ukinaben ze inoz ez dut zen umiek txarto panteu esango dutena gozerik esan pasetan. Baina kapritxurik ez da bitxia horipez orduen izan egoten. Txokolati imoten banotzien be, txokolatien kuadro duen egoteko otezin horan kuadro. Onde egongo diez, klaro. Zatibet bateri, besti be bai, daulatxek edo ez nien ganeko natie, biten etxien zerien, oizen, merjendetan da zerien, da arreri azukeri botata, posi jate bezen, umiek. Umiek joate zen danak ibildiez eskolara, han elelengo. Da gero handik bote bierra okinu zen batzuk handizenak, eban etxezti zen zango diru eraz bier da, diru egizan egoten, da irobazien bierra atzera barrio jaten emoteko etxien, da holantzik, hau honek deko zerrekordo handizek, koitxe Bilbora bota bierra. Da Bilbon egon zan hau, da han egon txarto egon zan, da txarto egon zan, han egon zan lekuen estudizetan. Eroan ber, ez da izan bat irobazteko orduen. 75 pesetas edo 70, apesetaskoak itxen da. Ponzan baina, esatezen hona, ni honegaz gizonagaz txartona baina. Nik ez zinatara. Zenik aiten gili urrok itena ben, areko miri joen gotzela eta miri joa zetxaitik, nik antxea guantetako itetik egon biharro ben. Horrek esateko ukiten dugu, amak, esateko ukiten dut, ez ukitekoa da, esaten ukitekoa da. Horrepa asko sufridu dugu. Oine, pasatzen jetena da, onpen imotezti baina, nik ezin naben. Ez zinabenein da holantzik, ez da tontamente inizoko zantzeitzelan urteban handik eta gero ez da gozan horretak egotoko. Mesak pues politiek, latin. Latinien kirilizio, kristelizio, nire kirilizio nape euske erderaz dakitez, osango dut erderaz, latinien dakitez. Da
Mesieri kontestetamen latinien jakin jot. Oine gitxiago da gizaztu ikin jatzen da. Baina hori nuntxu arte, gauzatzen neuren da are kontentzea mitako abadiri izta, bani jakin eginan, da naik ezin abe. Ze kamizio asko, onge jau ademaz. Oine dana barri zen jabe, lehen dana zarra ukitzegun. Gerra denpuri, paseute gero, eixen zan hori. Gero ni gero urte naben euretzetik, gute orduan ez da, horako guzerik hain elegante, hori elegantzitxe izango txingo zan. Han egotie, tabernie gerokoa dala betzaten da nik, gerokoa. Zera gerra denpori, paseute gero. Ez ziren gero basarrizen, bai, indugu, basarrizen asko bizete zan. Basarrizen, hanen bide, beizekin da, beize jabon da, ero handa urebe, errakatik handi betik ekarten. Basa, osagu dutena, badana basie bidietan. Botari pezun nukiten, zapatatxik itxu batu. Olako apez baina, abarkak, ibiltze guzen. Zeixe zana, beha alantzik izin bidea hola eta, ez zerik izan pentsetan orduen alantzik izan. Ez hau tamboline, eta hori ze, gure bezera izetezan. Aize jote ben, da gero azizien apurtxu boto batuten, da gero kuartetoa da, tres cosas oso ezitena. Kuartetoa da, nolan joten dabena, da gero alboan oize farrie, da bestin tamboline, edo gotezana hiru geuzai izetezien. Da zi izena esango dutena erromeri politiek eitezien entzine. Politiek, jentie batutezan. Baina, gero geldik kentzen esango dutena gero eta gitxiago konzin, arrokerize edo jentiek gaizingizkoa beraz bajatuko ziren, bitzaten donik izetezien.